Miñan. Lehen partea. Bigarren atala. Aitak zapatak saltzen zituen. Kalean saltzen zituen, baina zapatak etxekoak ziren. De repose-pied. Etxea ez da korrika ibiltzeko lekua. Salmenta postutxoa gure etxetik 500 metrora zegoen, mahai txiki bat bide bazterrean. Han egoten zen aita, egun osoan. Noiz behinka norbait etortzen zitzaion eta hitz egiten hasten ziren. Lehenik etxeko zapatez eta gero diruaz. Orduan aita oso pozik jartzen zen. Baina poza ez da gauza luzea. Eta diruaz hitz egin eta gero, 2 bambu zati ateratzen zituen mahaipetik eta zulo txiki bana egiten zion bakoitzari. Zati bat aitak gordetzen zuen eta bestea erosleak eramaten. Zorra zuloaren lodieraren araberakoa izaten zen. Olako bambu asko zeuzkan aitak bere mahaiaren azpian. Esaten zuen egun batean zapatak utzi eta txirula jotzen hasiko zela. Baina zapatak saltzen segitzen zuen. Tarteka, otoitz egitera joaten zen eta ni bakarrik gelditzen nintzen mahaitxoan. Jendea inguratu eta gure zapatei begira egoten zen. Baina nik ezin dizut saldu, esaten nien. Zaharra ez dago hemen, haren zain egon behar dut. Nik ez nuen diruaren tonalitatea ongi ezagutzen, eta enekien paper bakoitzak zenbat balio zuen. Oso txikia nintzen. Orduan zaharraren zain egoten ginen. Zaharra nire aita da. Mamadu Bobo Balde du izena. 5 urtetik 13 urtera bizi izan nintzen aitarekin, Konakrin. 5etik 13ra 8 zenbaki daude, baina Konakritik gure herriskara pixka bat gehiago, gutxi gora bera 430. Bakarrik abiatzeko gehiegi. Etxeko zapatekin ezin da hainbeste ibili. Hori esaten zidan aitak, enintzela iritsiko. Beraz, haren ondoan egoten nintzen gure bide bazterreko mahaitxoan ama ikusi gabe. Baina banuen lagun bat, ni baino zaharragoa, ni asko maite ninduena. Behar nuen guztia eskatzeko esaten zidan. Batzuetan, zapatak eskatzen izkion, eta ematen zizkidan. Besteetan, jateko zerbait eskatzen nion, eta ekartzen zidan. Anaia txiki baten gisan zaintzen ninduen. Lagun horrek Muhtar zuen izena. Behin, amari gutun bat idazteko eskatu nion, eta idatzi zuen. Biak batera joan ginen Konakriko geltokira eta han beste norbaiti eman genion herriskaraino eraman zezan. Ez dakit bizikletaz joan zen edo autobusean, baina badakit iritsi zela. Distantzia ez da arazoa gutun batentzat. Asko gogoratzen naiz ni amarekin. Nire ama Fatimatu Diallo da, eta hilabeteak dira ez dudala harekin hitz egin. Ez daki Europara iritsi naizenik ere.